Vale, hasiko gara. Eskerrik asko etorri zareten guztioi, eskerrik asko Alba eta eskerrik asko Andoni. Jakingo duzuen moduan, gaur aurkeztuko dugu Alba Garmendiaren liburua, Etxeko Leihoak Unibertsora, utopiak pentsatzeko marko bat. Hauxe dugu Iparrorratzaren 11. alea, orain dela 5 urte edo abiatu genuen bildumarena, ari daia bilduma potoltzen, ez, liburu txikiekin, baina pentsamendu handiekin. Eta gu oso pozik, ez, Albaren ekarpena jaso ahal izan dugulako gurean, Iratzarri ere bai eskerrik asko proposamenagatik. Eta, jakingo duzuenez, edo ez badakizue, aurten txalapartak, halako, ez, aro berri bat abiatu du, ikasturtearekin batera, enaiz orain hasiko detailetan sartzen, baina laburrean txalapartatik ikusi genuen, ez, behar bat pentsamendua eta argitaletxea birpentsatzeko, ez? Azkenean ze funtzio betetzen zituen argitaletxeak eta ze funtzio betetzen nahi genuen etorkizunera begira, nolako izango da argitaletxe bat etorkizunean, ze behar ditugu gaur egun, da pixkat horren arira aro berri hau, eta halako bi leitmotiv ditugu momentu honetan, ez? Batetik da, aro berria kontatzera gatoz, eta bestetik mundua aldatzen ari gara. Eta nik uste dut bi leitmotiv hauek bete-betean datozela, bai Iparrorratza bildumarekin berarekin, baina baita justu aurten datozen bi aleekin, bai Albaren liburuarekin eta baita Ini eta Leneren liburuarekin. Orduan, pozik, argitaratu dugu, eta sartuko gara igual pixka bat testu... Andonik hartuko du hitzaren. Eskerrik asko Inigo. Bai, ez pare bat hitz iratzarretik, lehenengo eta behin beti bezala zuei eskerrak ematea, txalapartari eskerrak ematea. Nik uste, atzera behiratzen duzu, oso 5 urte pasa direla eta ja 11. liburua aurkezten gaudela. Eta nik uste jundela familia aire bat hartzen bilduma hau. Bilduma honek, guk hasieran egin genuen ideiatxo batekin hasi ginen, ez? Eta zen bazegola beharra bilduma edo liburu bilduma bat abiatzeko, non oso pentsatu egon behar zen, ze forma ematen genion, edukiaren nola aurkeztua izango zen, bizitzen ari garelako garai txar bat irakurketarako, eta horretan kontziente gara, eta alde horretatik, egin genuen refleksio txiki horretatik, bilduma ikusten duzuen bezala badauka luzera jakin bat, estilo jakin badauka, gero egia da liburutik liburura estilo propioa eta honek zer esanik ez badu bere estilo markatua, eta liburu guztiek bai zeharkatzen dute edo bai egiten dira tono kritiko baten, iradokitzailean, azken finean liburu hauetatik atera behar den sentsazioa da gehiagorako gogoa, galderak egiteko gogoa, norbere ikuspegia gai baten bueltan zabaltzeko gogo hori, eta nik uste liburu honek bete-betean, gai bat oso gaurkotasun handia daukana, baina ez dena gaurkoa, eta hori liburuan oso ondo azaltzen da, oso ondo egiten duela nik uste ariketa hori. Bigarren gauza bat esateko, nik uste dute, irakurri baldin baituzu azkeneko liburuak, Naia, Martin, Lur, Eraitz, eta badagoela, belaunaldi aire bat edo nolabait nondik egiten diren irakurketak, zeri ematen zaion garrantzia, kritika egiteko modua, prozesuari emateko garrantzia, nik uste elementu horiek badirela belaunaldi batenak eta alde hortatik merezi du ere beste belaunalditako jendeak liburu hauek hartu eta hortik ere irakurtzea, ez? Beste puntu bat, ez naiz asko luzatuko, prozesuaren inguruan, beti gustatzen zaigulako ere pixkat azpimarratzea hainbat ertz, ez? Prozesua izan da marabila bat, guretzako errexena, esango nuke, liburu errexena guk bai Albarekin pare bat aldiz bildu garelako, ideiak partekatu, bazkari eder baten buelta, baina gero
bera izan da eta noski hainbat lagunen eta hori zuk gehiago hobeto jakingo duzu, baina bera izan da goitik bera liburua idatzi duena eta alde hortatik marabila bat. Estiloaz, nik uste irakurleari eta irakurle batzuei esan behar zaie liburu guzti hau bezala, pazientziaz hartzeko filosofiatik edo idatzita dagoen, zakite ondo esana dagoen filosofiatik, baina bai badauka aire bat, nik lehenengo irakurri nuenan Joxe Azurmendiren tonoaren aire hori hartu nion, eta horrek eskatzen du, liburu bakoitzak eskatzen duen bezala, hurbiltzea liburura, pazientzia batekin, gero asko ematen duelako liburu honek. Baditulako kapa asko, baditulako gogoetak, azpi gogoetak, eta orduan batzuetan filosofiarekin familiarizatuta gaudenok arrapaladan eta oso gustora irakurtzen dugu, baina agian ez hainbeste familiarizatuta daudenek, ez dut esango kostatuko zaienik, porque ez da kostatzen irakurtzea, baina pixka bat tono hori harrapatu egin behar da, ez? Eta bukatzeko, ez naiz gehiago luzatuko, hasieran ere uste dut esan dudala, baina ez dira garai honenak halako hausnarketetarako, ez bakarrik eskuineko oldarraldi badaukagulako, baizik eta ezkerreko sektoretan ere, badagolako taupadatzerakoi bat, badagolako pentsamendu sakona baztertzeko tentazio bat, edo pentsamendu mota batzuk bazterrekoak, ez pragmatikoak, ez dakit, ez baliogarriak, konsideratzen dira, eta nik uste horri aurre egiteko eskerrak eman behar duen borroka kulturalean beste ale bat dela liburua. Orduan, nire aldetik hori sarrera bezala, eta nahi bauzu inigo sartzen gara, eta parkatu eta eskerrak ematea beti orain ahaztu zai, baina beti, itzi amunategire beti dagoela laguntzen prozesu honetan iratzarreko kidei eta batez ere idazleari. Igual nire eskerretatik hasiko naiz, iratzarri justu proposamena egiteagatik itzi hartan nirekin egon naiz orain arte ere tarteka biltzen eta plazer bat izan da, eta eskerrik asko proposamena egiteagatik. Eta gero noski Txalapartako editore, Inigo dago hemen, Garazita Inigoren artean ibili gara pixkat liburu honen elkarrizketak izaten, eta nik uste liburuaren prozesurik politenetako bat izan dela niretzako editorekin izandako hartu eman hori. Editoren izenak Txalapartan behintzat agertzen dira gutxien irakurtzen den horrian, copyrighta dagoen hortan, nik uste askoz ere leku esanguratsuago eduki beharko luketela, zer liburu honek dituzte editore honak, eta kasu honetan ere hala izan da. Eta gero Andonik esan duen bezala, liburuan zehar badaude zirriborroak irakurri dituzten lagunen olako ekarpenak eta aitortza moduko batzuk, gero behar bada igual gehiago sartu gaitezke hor mamian, baina uste dut baduela liburuak, Andonik esan dut nik egindako dela, baina baduela olako egiletza kolektibo baten zentzu bat, horri bili gara lauzpa 5-6 lagun tartekako zirriborroen elkarrizketa horretan, eta ez daude beraien izenak azalean, baina hor liburuan beren barruan aurkituko dituzue. Eta gero liburuaz igual 3-4 ohar egingo nituzke oso motzean, ze gero oso lasaldian ikuste sartuko garela hortan ere, baina bai 4 titularretan edo pixkate nik liburua nola ikusten dudan, ikuste dela liburu divulgatibo bat, badago saiakera bat behintzat, ez dadin izan testu akademiko gogor bat, eta badagoela saiakera bat hor hizkuntzarekin, filosofiarekin edo jolastekoa. Irakurleari jostari erudituko zaion beste kontua da, baina nik uste hor badagoela saiakera bat, eta aldi berean zerbait esan nahi hori, ez adin izan bakarrik, ez dakite zu artifiziala, zerbait esateko saiakera ere badago. Gero da, Andonik esan duen bezala nahiko nire ustez oso liburu Azurmendi zalea, izenburutik beretik dago Azurmendi hor, eta liburuaren lehenengo horrietan ateratzen da Azurmendiren aipu luze xamar bat, aipu horretatik dago aterata izenburua, eta liburuan zehar behin eta berriz egiten zaio referentzia, eta epilogoan ere berriro hartzen da. Orduan ikusten Azurmendik Azurmendi presente dagoela liburu guztian zehar, edukian ere bai. Eta ez dut uste kasualitatea denik, ze marko propioen aldarria eta ere liburuan askotan agertzen da, eta marko propioetatik munduari begiratzen Azurmendiri ikasi diogu, eta nik uste derrigorrez agertu behartzela ere liburuan hor Azurmendi.
Hirugarrenik hori izango nuke, marko propioen aldarri hori dela liburuan pixu gehienetako hartzen duena, bai liburuanen erdia edo nik uste hartzen duela, eta bestela ere esan nahi dena nik uste hortik esaten dela. Eta laugarrena da utopia, berez utopiari buruzko liburua da, laugarrenerako utzi dut puntu hori. Ustez badela utopia gaur egun edo azken aldian edo hartu duen leku bati kritika bat. Kritika saiatu naiz errespetu guztiz egiten, ez dut inor mintzeko zerarik ez dauka, pretensiorik ez dauka, espero dut inorrez mintzea ere, baina uste dut zentzuzkoak ere badirela horre esaten diren kontu batzuk eta hori da pixkate saiakera. Ez da hainbeste esatea utopia hau da edo hau ez da utopia, ez zait hori hainbeste interesatzen, ze gainera gaur egungo irakurketa bada, eta behar bada hemendik urte batzuetara liburuarekin eroni ere desadoz egon naiteke, edo beste leku batetik begiratuko nioke utopiari, baina gaur egun uste dut pertinentea dela hor esaten diren gauza batzuk. Eta hemendik aurrerakoa ja nahi baduzue solasaldian jarraituko dugu. Bale, nik lehendabiziko puntuari heldu nahiko nioke, aipatu duzu, divulgatiboa egiteko nahi eta behar bat zegoela, estiloari dagokionez. Ez dugu aipatu, baina zu filosofian doktorea zara eta hain justu utopiak aztertu zenituen eta nolabait esateko hau da, zure tesiaren laburpen txiki bat. Tesiak badakigu asko luzatzen direla, denboran eta paperean ere bai. Orduan nik galdetu nahiko nizuke proposamena jasotakoan, ia zen izan den erronka liburu hau, bere formatura ekartzeko eta azkenan pentsatzen dut kimaketa lan handia egin beharko zenuela, kimaketa hori zeren arabera eta gero ere aipatzen zenuen, igual aurrerago sartuko gara estiloarekin, baina pentsatzen dut lotuta datozela biak. Bai, hor hasieran proposamena egin zidatenean Andonik eta Itziarrek niri ere atera zitzaidan, errepasatuko dut tesia eta aber hortik zer jaso dezakedan, eta lehenengo momentutik esan zidaten, tesitik ez, beste zerbait, ez dugu nahi tesi bat ekartzea liburu hauetara, ez? Eta gero, tesiaren eta liburu honen artean, gertatu den beste gauza bat izan da hauteskundeak. Ze tesia bukatu eta hortik pare bat urtetara edo, gure herriko hauteskundetara aurkeztu ginen, eta 2023tik alkate nago nire herrian. Eta tesiaren berri zutenek eta hauteskundeen, honen berri zutenek ere, askotan esate zidaten, guain, utopia ikertu duzu ez, orain gauzatzera, udaletxean sartuta. Eta oso argi neukan hori etzela kontua, baina ez nekien oso ondo ere hori nola azaldu edo ez zijoa zela bata bestearen segida logikoan, da intuizio hori hor neukan. Eta gerora ere hortik gutxira errenteriako udalak antolatu zituen jardunaldi batzuk 2040ko errenteriari begirakoak. Eta tartean utopia zenburuan bat zegoen, da gonbidatu ninduten utopiaren marko bat edo ematera. Eta horre berriro gauza bera, ari ziren 2040ko errenteria irudikatzen politikoki gauzatzeko, baina gero utopia hor, zerbaitek ere ez zidan kuadratzen, 2040 hori irudikatuko dugu, errenteria hori irudikatuko dugu, gu bizi gaitezen bertan, ez? Ez mundu utopiko, existitu ezin den mundu utopiko bat. Orduan, intuizio horiei helduta, nik uste egin dudala olako mix-max bat, tesiaren, bi intuizio hauen eta gero divulgatiboa izango zen, eta gaur eguneko munduari zerbait esango zion, zerbait egiteko, ez. Eta erronka hor izan da, ez sortzea testu akademiko gogor bat, baizik izatea zerbait, irakurtzeko motivazio pixka batekin gerturatzen den horrentzat, ez dakit, irakurgarria. Ze tesiak normalean ez dira oso irakurgarriak izaten. Aipatu duzu orain, liburuaren asmoa ez dela utopia zer den eta zer ez den adieraztea, baina niri behintzat irakurrita zer ez den gehiago, argiago bai geratzen zait. Eta horri lotuta, norbaitek egin lezake irakurketa hau, ez? Ahalik eta, edo gero eta distopikoa den garai batean, edo distopia produkzio kultural handia dagoen bai seriak, liburuak, garai honetan utopiazko liburu bat argitaratzea nola non kokatzen den, ez? Hor izan daiteke tentazio bat pentsatzea utopia badela askatzailea den, ez? Askatzailea den iruditeria multzo bat eta distopia, aipatu dudan reprodukzio kultural izugarri horrengatik, non iruditeria distopiko guztiak desastrearenak diren,
hori, etorri daitekela tentazio hori pentsatzeko, utopia da askatzailea, eraldatzailea eta distopia kontrakoa, ez? Ez dakit zer dakasun hortaz esateko. Hor, liburuaren hasieran, komentatzen dela, utopia ideologia guztietan dagoela, eta utopia izan daitekeela ezkerretik edo irudikatzen den gizarte ideal, eta iraultzazale bat edo, ez dakit, bentsat gaur egungo munduaren kontra irudikatzen den mundu bat, baina utopia izan daitekeela ere oso tradiziozalea edo eskuindarra edo hori, ez? Ikustet, Make America Great Againen atzean egon daitekeen iruditeria utopiko hori, izan daitekeela utopikoa, baina ez askatzailea edo ez ezkerrekoa edo. Eta hori bai nahi izan dudala hasieratik argi utzita ere, ezkerreko utopiak aldarrikatu nahi ditu dela, ez? Baina kontziente izan gaitezen utopia esan da, ez garela inplikatzen ari zuzenean ezkerra edo iraultza edo desiragarria den alternatiba. Ze besteentzat desiragarria den utopia bat behar bada guretzat ez da, eta utopiko izaten jarraituko du, naiz eta beste marko batean kokatua izan. Orduan, horri erantzun bat ere badago. Gero egia da, asko hartz distopiaren garaian biziote garen edo irudikatzen ditugun etorkizun posible guztiak ezkorrak diren da hortik ere badugula eta gure garaiak hortik ere baduela, baina liburu honek behintzat ez dio horri erantzuten hainbeste. Utopia zari gara, utopia gai potolo, gai abstraktu, gai ezukigarri moduan, ez? Kasi definizioz ere bai ezukigarria, nola lurreratzen da hori praktikara edo nola, eta kasu honetan praktika politikora, ez? Edo, bueno, zuke aipatzen duzu politikoa nola ezpa, ez? Hori da galderarik zailena. Eta ateratzen zaidan erantzuna da, irakurri liburua eta aber, zer lortzen duzuen hortik. Nik uste saiatuko naiz erantzuten, baina erantzun zailen konkretura ekartzen kosta egiten zait galdera hau. Ni hor saiatu naizena da pixkat bereizten zer izan daiteken pentsamendu utopikoa eta zer izan daiteken pentsamendu politikoa. Eta utopiak ez duela zertan praktikara ekartzeko pentsatua izan. Utopiak irudikatu ditzake, utopia literarioetan nik uste erresagoa dela irudikatzen, baina utopia literarioak eleberri utopiko bat irakurtzen dugu, eta ez dut uste eleberri hori idazteko motivazioa izaten denik edo izan behar denik ere hori bere horretan gauzatzea. Eleberri utopiko horrek egingo gaitu behar bada inspiratu, behar bada berrikusiko ditugu gure desirak zein diren, berrikusiko dugu gure gizarte desiragarri horiek nolakoak izan beharko lirateken, berrikusiko dugu gure gizartea ere, ze utopiak ispilu moduko bat egiten digu gaur egunera, eta horrek zer pentsatua ematen du, hortik du pixkat bestelakotze efektua ere liburuan aipatzen dena. Eta beraz, hori ez dago zuzenean, nik uste, hori da esan nahi dudana, eleberri utopiko hori ez dago zuzenean praktika eramatera bideratua. Eta gero dago beste pentsamendu politikoago hori praktikara eramatera bideratuta dagoena, eta errenteriako jardunaldi hartan uste dut egin nahi zutena eta egin zutena ere, ez? Pentsamendu politikoa da hori, eraldatzailea da, gizarte hau hobetu nahi du eta eraldatu nahi du, baina politikoa da eta ez utopikoa. Eta ez dakit erantzun diodan galderari, baina hori esango dut. Hurrengo galdera labur. Badago liburuan ideia bat aipatzen dena, utopia borroka eremu edo esparru gisa planteatzen duzuna. Zergatik, ze zentzutan da borroka esparru bat eta zer dago jokoan borroka horretan? Pixkat aurreko galderarekin lotuta, hor esan nahi izan, ez dago oso esplizito esan da uste dute, baina borroka eremu alde batetik da borroka politikoa, oraintxe esaten nuen hori, politika eraldatzaileak, pentsamendu politiko eraldatzailea sortzea eta gero gauzatzea tokatzen zaigula esparru batzuetan, eta hori borroka bat da, eta aldarrikatzekoa iruditzen zaiz zalantzarik gabe. Eta gero beste alde batetik dago utopiaren munduaren baitan egon daiteken beste borroka bat, eta hor iruditzen zaidana da, gure markoetatik irudikatu ditugun utopiak ez ditugula edo ez ditugula nahikoa gure utopia, behintzat hori liburuan horrela agertzen da. Eta hor uste dut badela egin beharreko borroka bat utopiak guretik irudikatzea. Eta guretik esaten dudanean esan nahi dut gure
ideologietatik, gure hizkuntzatik, gure marko honetatik. Eta euskararentzako eta euskaratik eta euskaraz sortutako utopia nahikorik ez daukagula uste dut, eta horrekin batera beste borroka eremu asko sartu litezke. Hizkuntzarena bezala izan daiteke feminismoarena, izan daiteke ezkerreko ezakitzerena. Hori da nik uste dut utopiaren barruan dagoen, ikusten dudan egin beharreko borroka eremuetako bat. Hasieran aipatzen zuen Andonik, pixkat pazientziatik irakurtzeko gomendio hori, azkenan filosofiara ohituta ez dagoen jende batek ere, ulertzeko zailtasuna izango duelako, baina nik irakurle bezala eta filosofiarekin lotura oso mugatua duen irakurle bezala, hemen Loreak botatzeko momentua, uste dut oso ongi lortu duzula, engaiatzea irakurlea, eta uste dut egin batean da lehentxeago komentatzen genuen estiloaren autodagatik. Oso estilo sasatzaia da, irakurlari zuzentzatzaizkio une oro, azalpen potolo baten ostean, badator halako break bat, parentesiak edo kortxeteak irekitzeko behar bat, azkenean pentsamendu horrek ere arnas bat har dezan, eta uste dut hor oso ongi lortu duzula, baina bereziki sasatzaiaren estilo, autu hori zergatik egin zenuen galdetu nahiko nizuke. Nahiko modu inkontzientean izan zen hasieran, Gero, lehen hasi naiz esaten, orain, hau idatzi nuen, orain dela hilabete desente, eta orain liburua eskura izan dudanean, da berriro errepasatzen hasi naizenean, pentsatut, igual gaur ez nuke horrela idatziko, baina uste dut badela, mantentzen duela aireko erentzia bat, eta funtzionatzen duela pixka tonuak, ez? Tonu xaxatzailea esaten zen nuen, niretzat badauka olako collage irudiaren zerbait, daudelako parentesiak, daude kortxeteak, daude abestien zati batzuk, eskatu gabeko azalpenak ematen dira, lagunek emandako iruzkinak, irakurleari galderak egiten zaizkio, gero burutik pasatako, ez dakit zer ere hor dago, autozentsura handiz, lehenengo idatzialdian askoz ere gehiago zeuden, da gero kentzen joan naiz. Baina, nire buruan badauka kolaxaren moduko zerbait, naiz eta hala ere, koherentzia mantentzen duela uste dudan, eta hori izan da justu editorekin ere egin dugun lanari esker. Eta hau zergatik uste dut, hori hasiera batean nahi gabe, edo hortik atera zitzaidan idaztea nahi nuelako zerbait dibulgatzailea, edo irakurtzeko erosoa edo izango zen zerbait egin, baina orain pentsatzen jarri naizenean uste dut bi kontu edo badaudela hor. Alde batetik, iruditzen zait parentesien da joan etorri hauen atzean badagoela pentsatzeko prozesua edo islatzeko zera bat, saiakera bat. Ez dakit nahi baldin badugu sagar bat zer den aurkeztu, azten zara igual definizioa ematen eta, baina sagarra esaten da, orain sagar garaia da, eta etxean ditugu, eta ez ditugu jaten, eta lehen sagardoa egiten zen, eta gero, eta pentsamendu batek bestera eramaten zaitu, eta gero gogoraten zara, baina definitzen ari nintzen da, bueltatzen ez berriro sagarraren definiziora. Uste dut, liburuak baduela pentsamenduaren zera hori, pentsamendu batek bestera eramaten zaituen kate hori jasotzeko ez dakit saiakera bade, baina hori badagoela liburuan. Eta gero beste alde batetik ere, hasieran esan dut egiletza kolektibo bat edo bat duela liburuak, eta parentesi da kortxetek eta balio izan didate zirriborroak irakurri dituzten lagunek egindako ekarpenak jasotzeko. Ze bibliografian jaso ditzakezu publikatuta dauden artikuluak, liburuak edo irakurri dituzunak, ez? Baina lagunek esandakoak bibliografian ezin nituen jaso. Eta aldi berean esanguratsuak iruditzen zitzaizkidan, baina ez nire egiteko, ez nituen nire egin nahi, aitortu nahi nituen ere, ez? Eta uste dut hori ere horren atzean arrazoi hori ere badagoela. Liburuko aipu txiki bat ekarriko dut, sakontzeko ja pixkat trazatzen ari zaren ideia baten pixkat sakontzeko. Hola esaten duzu, utopiak ez dira tratatu politiko hutsak. Existitu ezin diren gizarte desiragarriak holistikoki irudikatzen dira utopian, eta horretarako epemotzeko politikaren egoak baino zabalagoak behar dira. Aurrerago, pixkat ideia horri tiraka, nolabait aipatzen duzu hor badagoela tentsio bat estetikaren eta politikaren artean. Pixkat
aipatu edo sakondu dezakezu ideia honetan? Bai, hori da pixkat, hasieran komentatzen nuen hori ez liburuan dagoen saiakeran ikuste dela utopia eta politika bereizteko saiakera bat dagoela, utopia politikoak direnik ahaztu gabe, utopia politikoak dira eta eskerrak ala diren, baina politika ez da utopikoa. Eta hori da pixkat liburuan azaldu nahi izan dudana. Eta hortik, aipoan esaten zen hori, utopiak ez direla tratatu politikoak. Utopiak ez dira nik edo guk biharko Euskal Herria irudikatzen dugunean, ez dugu utopietan, uste dut ez dugula utopietan irudikatu behar dugula politikatik, gauzatu nahi dugun hori egiteko. Nik leheneko adibidera eta horretan, nik udalean ez dut lehenengo utopia pentsatu eta gero orain udalean praktikara eraman, ez? Bi gauza desberdin dira. Eta estetika eta politikaren arteko zubi horrena azaltzen ez zait oso erresa egiten, baina utopiak badu zerbait oso politikoa dena gizarteak irudikatzen direlako, gizarte horretako erakunde guztiak, harremanak, nolako irigintza duten, holistikoki irudikatze horretan, ez gizartea osorik irudikatzen da utopian, eta gizarteak nahita ez darama politika bere baitan, ez? Orduan, irudikatze horretan badago zerbait artistikoa, zerbait estetikoa, gizarte hori irudikatzerakoa normalean behintzat hortik izaten du, alderdi artistiko bat badarama utopiak, baina politikoa ere bai, ez gizarte bat den neurrian. Eta ez dakit, lehen pentsatzen ari nintzen, ez dakit den utopia den arte politiko bat, edo den politika artistiko bat, edo horrelako tarteko zerbait, baina bietatik dauka. Pixkat liburuaren, bigarren partera edo ja bigarren partera baino azken aldera gehiago junda, eta lotuta pixka bat ikuste bilduma honek daukan tentsio batekin, ez? Badela tentsio edo kritika bat, modernidadeari kritika. Liburu guztiek partekatzen duten elementu bada, eta hemen ere badago, ez? Zuk aipatu duzu utopia ez da programa politiko bat, eta bukaera aldera utopia kritikoak aipatzen dituzu, 70. hamarkadan sortu zirenak, feminismotik, ekologismotik, eta beste hainbat askapen borroketatik, baina oraindik ere, gure gizartean eta gaur egun ere, badaukagula modernitatean sortutako utopia horien pentsamoldea, ez? Dena txuri beltzean pentsatzekoa, itxia, perfektua, tentsio hori nola baitor, korapilo horretaz zer, oraindik ere modernitatearen utopia horiek pentsatu eta horien arabera antolatzen, desiratzen ditugu gauzak, edo badago hor disputa bat eta nola ikusten duzuzuk hori. Bai, uste dut modernitateko logikan pentsatzen jarraitzen dugula askotan, edo batzuetan, orain azalduko dut logika horrekin zer esan nahi dudan, baina pentsatzen jarraitzen dugula batzuetan, eta beste batzuetan iruditzen zait, modernitateko logika horri kontra egin nahian, edo bestelako molde batzuetan pentsatzen dugula, baina hala ere asko pixatzen duela logika bitar moderno horrek, eta orduan titularretara hori eramaten dugula, ez hori entzuten dela, iruditzen ezagugarriagoa delako, edo entzuleari edo jasotzen duenari ezagunagoa egiten zaiolako biko logika hori beste zerbait baino. Modernitatearen logikaren hori Martorellek tesian aipatzen dut, esaten duena da utopia modernoak, edo pixkat pentsamendu modernoa ere, Martorellek esaten dut, beste askok ere bai, modernitatea bitarra dela, ez? Zuria edo beltza, edo emakumea edo gizona, edo biko hori. Eta normalean biko horretan, botere harremanak ere egoten dira, eta zutabe batean dagoena, beste zutabean dagoenaren gainetik egoten da. Hori da, pixkat modernitateko logika oso partekatua. Eta Martorellek tesian komentatzen duena da, utopia postmodernoek pixkat biko logika hortatik askatu egiten direla, eta beste leku batzuetatik irudikatzen direla utopiak, eta hor aipatzen du uste Robinsonen Marte trilogia hor kokatzen du, edo Moilan utopia kritikozat hartu zituen horiek ere izan litezke, Marge Piercy edo Ursula Le Guin edo jende hau, ez? Eta gure pentsamendura ekarrita hori hasieran esaten nuena hartuz berriro, uste dut logika moderno horretan askotan jarraitzen dugula, absolutizatzen, edo mundua oso
simple azaltzeagatik, pixka sinplekerian ere erortzen garela askotan, ez? Igual liburuan aipatzen diren adibideak uste du direla feminismoa eta marxismoaren artekoak, dena kolektiboa izatea, izan daiteke feminismoaren lerratze moderno hoietako bat, eta marxismoarena izan daiteke dena erantzun guztiak marxismoan zeratzea, ez? Aurkitzea. Eta batzuetan gauzak ez dira hain sinpleak, eta gero gainera uste dut bai feminismoan eta bai marxismoaren korronte askotan askoz finago ere lantzen direla gauzak. Bakarrik titularretara eramaten duguna behar bada dela sinplekeria hori edo lerro bizutabetako alde bakarrari begiratzearen hori. Ez dakit ondo ulertu den edo. Lehen Andonek aipatu du ez, igual errezenetako bat izan dela egiteko, bai lanagatik, bai prestutasunagatik, eta nik jaso nuen liburu hau iritsi berritan, ja oso aurreratua zegoen liburua, eta bueno, azken txampan saiatu naiz nire ekarpentxoa egiten, eta goza bat izan da. Azkenan edizio lana beti da ere bai ikaspen irakaspen prozesu bat da, ez, elkarri egiten dioguna, idazleak gauza bat pentsatzen du, editoreak horri forma ematen laguntzen saiatzen da, eta hemen kasu honetan, arreta eman zidan nola batzuetan nik tiratzen nion deformazio profesionalagatik, ez, zuzentasunari, hizkuntzaren arauak bere horretan zeratzeari, ez, betetzeari edo betearazteari. Eta zuk batzuetan esaten zenean, ez, baina eske arauak esaten du hau, baina nik beste hau esan nahi dut, ez? Nola talka egiten zuten batzuetan zuzentasuna, hau da, zurruntasun bat, eta filosofia kasu honetan, ez, arrakala horietan sartzen zen, zera horretarako, eta nik hor, halako sorpresa eraman nuen, sorpresa edo bueno, ez, irakaspen hori ere eraman nuen, ikaspen hori, eta eskertze dizut aldi berean. Eta ez dakit horren inguruan zer duzun, esateko nola bizi izan duzun edizioa. Bai. Lehen hasieran ere esan dut edizio prozesu hori niretzat ere oso prozesuko interesgarrienetakoa izan da seguruenik, nik egin nuen hasieran olako zirriborro, testuaren lehenengo zirriborro bat, bidali nion hasieratean Garaziri, eta gero Inigo ere sartu zenez, eta orduan hor joan etorri horretan, beraiek proposatzen zizkidaten zuzenketak edo hobekuntzak, eta nik adostasunak eta desadostasunak bueltan, da hor joan etorri horretan ibili gara, ez? Eta aipatuko dut berriro esan nahiko nuke, editoren lana ikaragarria iruditzen zaidala, zerbait idatzi duen horren egoarekin lan egitea, iruditzen zait oso gutxi eskertuta dagoen zerbait, eta gehiago azpimarratu beharko litzatekeena. Orduan alde horretatik hori esan da utzita, tentsioaren kontu hori, uste dut hor, nik hiru gauza ikusten nituen alde batetik hizkuntzaren zuzentasuna eta egokitasuna eta zer eskatzen duen hizkuntzak, ez? Gero beste alde batetik filosofiatik kontzeptu batzuk, gauza batzuk esan nahi dituztela, eta kontzeptu hori aldatzen bada euskaraz jatorragoa delako beste bat, baina konnotazio horiek galtzen ditu. Eta horrek filosofian badu ere beste filosofiarena izan daiteken beste zurruntasun bat. Eta gero hirugarren hanka bat nik uste horre egon dela ere hizkuntzarekin jolastearena. Eta hor, akaso esango nukena da, filosofiaren eta hizkuntzaren arteko harreman horretan, nik uste dut hor tentsio hori badagoela, baina tentsio horren zailtasuna edo dela egileak asmatzea, idazten duen horrek asmatzea tentsio hori ezabatzen. Nik uste filosofia eguneroko hizkuntzara eta filosofiakoa ez den beste edozein irakurleren gana eraman daitekeela, baina idazlearen maisutasuna edo dago hain justu tentsio horiek ez nabaritzen, eta zuk edozein ideia filosofiko konplexu adierazten filosofiatik ez datorren norbaiti, ez? Pentsatzen dut idazlerik bikainenetakoek ez dutela tentsio hori ez dela nabarituko liburuetan. Eta hori da pixkat erronka handienetako bat divulgazioan behar bada. Eta gero dago hizkuntzarekin jolastearena, nire egia da, irakurle bezala asko gustatzen zaizkidala hizkuntzaren arauarekin jolasten duten egileak, ez? Eta azkenetakoa irakurri dudana Danele Sarriugarteren liburuan maiuskulak daude, ez daude gero puntuak ez daude, gero espazioak ematen ditu, espazio bat beharrean espazio gehiago ematen ditu ahozkora gerturatzeko hizkuntza, eta joku horiek adibidez asko gustatzen zaizkita. Pentsatzen dut hori ere nabarituko zela hor, azkenean irakurri nahiko nuken liburu bat ere
idatzi nahi izan dudalako, beste gauza bat lortu dudan, baina pentsatzen dute hori ere nabarituko zela hor. Bukatzeko azken galdera bat gero publikoari irekiko diogu tartea, edo zer gauza galdetu nahi baldin badu. Liburu honek badu aldarrikapen zehatz bat, eta igual Joxe Azurmendiren seme alaba garenok obsesiboki egiten dugun planteamendu bat da, eta da euskal pentsamendu, ekosistema, mundu, kultura propio baten behar horren aldarrikapena, ez? Horzuk aipatzen duzu, zeharkata zuzenean, badagola askotan atzerri edo kanpokoarekiko lilura bat, eta etxekoarekiko gutxiespen bat, ez? Gurea pentsatzeko hizkuntza baten falta eta ekosistema baten falta hori badaukagula. Bueno, alduzun hori pixkat garatu. Bai, hori da ere, tituloa ere hori da, etxeko leihoak unibertsorare horixe da. Etxetik unibertsora begiratzea, eta unibertsala den horretara. Eta unibertsala den hori gure etxea ere badela. Eta hori da Azurmendiren irakaspen handienetako bat nire ustez behintzat. Eta liburuak horri pixkat egin nahi dio ekarpena, utopiatik, ez utopiatik, ez dakit bereziki, baina utopiaren tradizioa oso anglosajoia da, gurean ere euskaratik, lehen esan dut, askorik ez daukagu, eta uste tokatzen zaigula ere pixkat rebindikatzea guretik irudikatutako utopien kontu hau. Eta hori egin dut, Azurmendia aipatu duzu, Azurmendiren bidez gerturatu naizelako nik batez ere begirada honetara, baina liburuan aipatzen ditudanak Sira Crespo, Alaitz Aizpuru eta Ariz Garmendia dira, batez ere, nik uste marko propioen aldarri horretan, iruditzen zait hirurek ere oso ekarpen interesgarriak egiten dituztela zentzu honetan, eta nik egin dudan azken batean da marko propioena beste ikasitakoa pixkat utopiara aplikatzen saiatu, baina askoz ere autore gehiago eta interesgarriagoak daude hor sakontzen jarraitzeko. Gure aldetik, galderak librean, ez dakiz zenbat denbora daukagun, baina orain da momentua.